Bideo honetan, Oiengo Eskola Publikoaren webgunearen turra aurkeztuko dut. Webgune honetan, aukera ugari daude ikastetxearen inguruko informazioa eskuratzeko, eta guztia euskaraz zein gaztelaniaz dago eskuragarri. Lehen estekan, boletinen inguruko informazioa topatuko dugu. 2 bideo tutorial dira, lehena haur bat nola matrikulatu behar dena azaltzen du, eta bigarrena ebaluazioaren ingurukoa da. Biak oso lagungarriak dira bertako informazioa erraz ulertzeko eta eskuratzeko. Hurrengo estekan, ikastetxearen inguruko informazio orokorra aurkituko dugu. Lehenik eta bain ikastetxearen aurkezpen labur bat dago, testu ingurua hobeto ulertzen laguntzen duena. Ondoren, ikastetxearen kokapena aurkezten da. Bai gurasoentzat, bai irakasleentzat interesgarria izan daitekeena. Atal honetan klik eginda, instalazioak ikusteko aukera izango dugu. Haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako espazioen argazki egin. Horrez gain, urteko egutegia ere badago eskuragarri. Alde batetik, astean zehar aurrek duten ordutegia ageri da, eta bestetik hilabeteka antolatutako egutegia, jaiegunekin eta bestelako data garrantzitsuekin. Hurrengo estekan, ikastetxean martxan dauden proiektuak daude bilduta, euskaraz zein gaztelaniaz, interesa duten guztiek erraz ulertz ditzaten. Lehen hezkuntzan, proiektu bidezko ikaskuntza eta ikaskuntza kooperatiboa azpimarratzen dira. Eta haur hezkuntzan, mugimendu autonomoan oinarritutako lana. Proiektu hauen bidez, ikasleen garapen autonomoa eta talde lana sustatzen dugu. Ikastetxeko informazio orokorrarekin amaitzeko, langile guztien kontaktuak ikusgai daude webgunean. Horrela, gurasoek edo interesdunek erraz harremanetan jarri ahal izango dute nahi dute pertsonarekin. Bestalde, intereseko dokumentu batzuk ere aurkitu daitezke atal honetan. Ikastetxeko hezkuntza proiektua, urte osoko hezkuntza plana, eta proiektu digitala besteak beste. Horren ondotik, ikastetxeak eskaintzen dituen hainbat zerbitzu aurkezten dira. Horien artean jangela dago, eguneko menuarekin batera, eta garraioaren inguruko informazioa. Eskolaz kanpoko jardueren egutegia ere hemen dago eskuragarri. Haurra jarduera horietan parte hartzeko interesa duen guraso ororentzat erabilgarria. Azkenik, ikastetxearen harremanetarako informazioa eta sare sozialetarako estekak ditugu, non gurasoek eskolako albisteak eta haurren lanak ikusi ahal dituzte. Besterik gabe, eskerrik asko bideo ikusteagatik espero dut turra hau erabilgarria izatea eta ikastetxearen inguruko informazioa modu argi batean azaldu izana. Agur!